Ondoko bideoan azalduko dizuez G81 ziklo finkoa zelan programatzen da. Alde batetik jakin ezazuen G81 zikloa zulaketa eta zuzenago punteatua egiteko zikloa da. Vale. Beraien programatu berria zen parametroak ondokoak dira. G81 jartzen dugu simuladorean, beti gogoratu favoretaz ari garela, markatuko digu X ardatzaren hasierako kota, jarriko dugu bere koordenada, hementxe, Y ardatzaren hasierako koordenatua, Z ardatzaren hasierako koordenatua, zelako sakonera nahi dugu egon, vale? Sakonera beti pasada batez egingo du, bereaz horregatik esaten dugu zikloa bakarrik punteatzeko balio duela. Bai, eta gero bukaeran nahi diogun temporizazio bat emon edo ez. Bai, hauek izango ziren parametroak. Parametro hauek sartuta, mekanizazioa horrela egingo zuen. Beraz, hau izan da G81 zikloaren azalpena.